Landibarreko Ulaskoa, iparraldeko barazkiekin, una bidarteko jantegi kolektiboak prestatu duen menua gaur ehunetan tokikoa eta biologikoa. Hemen xantzani bat dugu, bakar kasik mozkin guziak tokikoak dira, aurren zat ere erakutsi behar da eta jakin behar dute hemengo gauzak jakin dituztela. Ble elkarteak bultzaturik desafio bat plantan ezarri dute bidarten, aste batez oso-osorik janari biologikoa eta tokikoa zerbitzatu aurreri. Bi formatzailerekin sukaldariek errezeta berriak ikasten dituzte eta gutiago xautzen. Par exemple, donc pour éviter le gaspillage, donc lundi, tout ce qui a été non servi est sorti au self, donc que l'hygiène a été respectée. Et bien, mercredi, du coup, on l'a revalorisé en faisant des boulettes de semoule aux légumes. Formatzaileak dordoinatik heldu dira, departamendu hartan 35 jantegi kolektibo konbertitzen lortu dute. Avec une logistique de transport qui peut livrer tous les villages de Dordogne au moins une fois par semaine. Donc ça, il faut faire pareil au Pays Basque et aider le monde paysan et bio à pouvoir amener les meilleurs produits auprès des enfants, parce que c'est les futurs consommateurs de demain. Badira jantegi batzu urrats bat egin dutena, bide bat egin dutena, bidartekoa bezalakoa, baina gehienak gibel dira, anitzetan kanpoan prestatuak dira, janari industrialetik egina den elikadura bat. Sistema hori da agapentsatu nahi ginukeena. Eta hortarako herriko etxeak konbentzitu, menu ehunetan biologikoak tokian bertan sukaldatuak bidarte iparraldeko lehen herria da nun esperimentazio hau egiten den.